politikaria, idazlea, saltzaina, eta Iruña bereiarekin ba, oso lotua baita ere. Berak artikulu batzuk idatzi ditu eta abokatu bezala ere ba, egin ditu lan batzuk ez. Ba, bere tesia edo bere zea da, ba, gaur egun hau judizializatuta dago eta ba, bide zientifikoetatik erabaki behar dala honen bukaera edo aurria bidea. Eta oartxo bat, ba, hau aurre eraman analizatzeko sortu den, bueno, ba, gastuei aurre egiteko ba, diru laguntzatxo bat eskatzen dugu, eta hor bukaeran o mailan daukazue kutsatxo bat, eta ne? Eta gero baitere, bate batek itzulpena behar badu, ba, hor daude zera itzulpen, zera, aldi bereko itzulpena jasotzeko aparatuak. Horrezik behar badu igual esku altxa, bate bat egin badu. Marra. Eta gero hoi, izka baten berak hitz egingo du, eta gero ba, bukaeran, galderak eta egiteko aukera izango da, eta ba, azken du gea. Arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidapen hau egiteagatik, eta etortu, hemen hernani oso pozik aurkitzen naizela zuen artean. Eta nire helburua da hitzaldi honetan gogoeta batzuk egitea, gogoeta labur batzuk, zenbat garrantzia dute Iruña beleian aurkitutako idazki edo idatzi zati horiek, eta zeinen garrantzitsuak izan litezkeen euskararen ezagutzarako eta baita ere euskal kulturaren eta euskal kultura hitz egiten dugunean baita ere Euskal Herriaren izatea hitz egiten dugun hori guztia errotzeko eta tinkotzeko. Gogoeta hau eginen dut batez ere ikuspegi juridikotik alegia epaitegietan nola dagoen eta zer gerta litekeen azalduz modu xume batean. Horren aurretik hasiko naiz aipamen batekin. Izan du zen, orain dela hogeire bat urte hilia da, Baionako berez zen Doniane Xaharrekoa, iparraldeko Baigorri izena duen herriaren ondoan dagoen herri tipi batekoa Pierre Narbaitz izeneko idazle bat euskaraz bazekien, frantsesez idatzi zuen gehiena eta berak idatzitako liburuak oso gomendagarriak dira eta gainera oso gaur egun oso irakurriak ere neurri batean liburu horietan behin eta berriro esaten du, ba, ari zenean euskaldunduaren zazpigarren, zortzigarren, bederatzigarren, hamargarren mendetako historia hori egiten, euskaldunek ez zutela idazten. Euskarazko idatzirik ez zegoela. Eta orduan Nafarroako erresumaz idatzi zuen liburuan, liburu horrek izena du Navarra, frantsesez dago, ukandele baska bedagoa, edo euskaldunek erregeak izan zituztenekoa, hori da izenburua erderaz ere badago argitaratuta, eta lehenagoko batek berriz, lematen bask, gutxi gora bera, ba, euskaldunen egun sentia, lehendabiziko ba, zazpigarren, zortzigarren menderainokoa eta zazpigarren, zortzigarren mendetik aurrera. Eta behin eta berriro, aipatzen du ideia hori. Euskaldunek ez zutela idatzi eta beraz, beste esan zutenaz, baliatu beharra daukagula, hemen gertatu zenaz idaztekoa.
Nik Neronek idatzi nuen eleberri moduan, novela moduan, Eneko Aritzaren hilobia izeneko liburu bat, aspaldi samarrekoa da, eta ez naiz propaganda egiten ari, eta gainera etzen asko saldu. Hori dena aitortu eta abiatuko naiz. Eneko Aritzaren hilobia, defendatuz nire iritzia, iritzi bat eta, eta da, Iruñeko Gaztelu Enparantza, Plaza Castillo, aurkitutako, ba, aurkitutako ondakinak, edo nolabait esateko aztarnak, hango aztarnategia, hiru maila zituen, eta lehendabiziko mailan, goian, zegoen bi hilerri, elkarren ondoan, bata arabiarra eta bestea kristaua. Eta hori ez dago mundu guzian besterik. Ez dago mundu guzian besterik. Gero, maila apanago batean, zegoen erromatarren terma batzuk. Izugarri ongi mantenduak, konservatuak, eta gainera, inok uste zuen tokian zeuden. Eta beragoan zegoen, iria, jakina, Iruña. Hori guzia, UPN-ren gobernuak hartu eskabadorarekin eta zakarretara bota zuen. Kontuan izan behar da, monoteismoek, judioen erlijiokoak, edo musulmanen erlijiokoak, edo kristauen erlijiokoak, mende eta mendeetan, hilerriak bakoitzak bereak egin dituela. Horregatik, ez ziren elkarren ondoan egoten. Egoten ziren, baten bazerate, Europako edozein irira ikusiko duzuen, ba, hemen dagoela, juduen hilerria, hor musulmandarren hilerria, han kristauen hilerria, daude bakoitza bere tokian. Zerratik zeuden Iruñean elkarren ondoan. Hain zuzen ere, familia berarenak izan zirelako, hori da nire iritzia. Eneko Aritza, Enekoren semea, arabiar historiagileek, historiadoreek, deitzen dute Huanako, Ibne Huanako, Enekoren semea. Eta bere semea, Garzia Enekoitz, Garzia Iñiguez, erderaz, historialari arabiarrek deitzen dute Garzia Iñiguez, Huanako. Eta bere biloba, Nafarroako hirugarren erregea, Fortun Garzés, deitzen dute Fortun in Garzea. Eta zergatik esaten ditut arabiarren, Arabiako, orduan, omeiak ziren, Kordobako omeiak, esaten ditut horiek idazten zituztenak, hemengo ketzutela bezer idatzi. Hemengo ketzutela bezer idatzi. Enekotarren familia eta omeiatarrena Abderraman eta horiek ahaidetuta zeuden, enparentatuta zeuden. Abderraman hirugarrena, Kordobara joaten baldin bazerate, ikusiko duzu zenbateko garrantzia izan duzuen, eta historiako liburuetan ere bai, Abderraman hirugarrena zen Eneko Aritzaren biloa. Horrela dira, historiako kontuak, eta Eneko Aritzaren anaierdia zen, Musa, Tuterako eta Xeako, Egea, de los Caballeros, eta Errioxako inguru hoietan, eta Burgos ondoraino, eta Ebroko ibaian zehar, Zaragozaraino, baita ere, harako buruzagi garrantzitsua izan duzena, Musa, el moro Musa, esaten zaio batzuetan erderaz, Musa, Ibn Musa, eta Eneko Aritza, Eneko Enekoitz, ziren anai erdiak. Eta nork idatzi zuen horietaz, gara jartan, Arabiako historialariek. Handikan, 50 urte beranduago, historialari frankoek, Karlomagnoren bizitza eta idazten zutenek, eta horiek hasi ziren euskaldunetaz idazten. Baina euskaldunek berak, beraiek, ez zuten idatzirik utzi, edo utzi baldin bazuten, ez da inon mantendu. Orduan, adibide bi horiek, hasi naiz Pierre Narvaizekin,
Eta gero jarraitu dut, ba beste, bueno, ba alako bizipen edo eskarmentu txiki horrekin, adierazten dute zeinen garrantzitsua den, ba, mende guzi horietan, erromatarren garaietik hasi, eta amargarren mendean, ba, esan Milandelako goiako glosa horiek, amaikagarren mendean, agertzen dira, eta gero amaseikaren menderaino joan behar dugu euskarazko lehendabiziko ba, liburuak edo idatzi luzeak aurkitu arte. Beraz, utxune hori hor guzian aurkitzen denak izugarrizko garrantzi zientifikoa, kulturala eta politikoa du. Hori ezin daiteke uka. Hori badakigu denok, bai hoien egiaztasunaren alde gaudenok, nola horren kontra egiten dutenek. Igarrantzia ikaragarria. Eta garrantzi ikaragarri horren aurran zer izan behar, zer zein da jarrera? Jarrera da, zalantzarik gabe, zuhurtasuna. Eta zuhurtasunarekin batera, jakintzari, zientziari, ikerlanari bidea ematea eta bidea uztea. Begirune osoz, errespeto guztiz, baina horiek egiazkoak diren edo gezurrezkoak diren esan behar dutenak ez dira epaileak, dira zientzialariak. Hartu behar duten denbora guztiarekin eta behar diren neurri guztiekin. Eta hori gainera, hori gainera egin behar dute zalantzarik gabe ahal den erabiliz dauden eta izanen diren aurrerapen eta jakintza guztiak. Barandiaranek ikusten zuenean, arakatzen zuenean, ba, aztarnategi bat edo ibiltzen zenean indusketa batean, bere investigazioak egiten, bere araketak egiten, zer egiten zuen beti? Utzi, zati handi bat, eta horrela daude, ba, esate baterako, atxerikoko bazuloan, eta beste inbeste tokitan, beti utzi egiten zuen ondorekoek aurrerapen gehiagorekin eta behar bada beste ikuspegi batzuekin ere aztertu ahal izan zezaten berak utzia, egin gabe utzia, zeren gauza bat da, egiten denean, indusketa bat egiten denean, ba, aztarnategi batean, araketa bat, ateratzen direnean, handauden gauzak, aztertzeko, ura gelditzen da desegina, ez ditezke bi aldiz azterketak egin. Horregatik, Barandiarenek egiten zuen beti zientzia aurreratzen dihoalako zati bat utzi ondorekoek araka zezaten. Hori guztia esan da, sartuko naiz ikuspegi bat orokorra ematea nire ustez, ba, Iruña beleian gertatutakoa. Lehendabizi esan behar dut, nire ustez falsifikazioa, alegia, hor agertu diren idatzi horien ba, falsifikazioa egitea ezinezkoa dela hor. Badago, historian, horko historian badago, alako txantxa edo broma bat, persona batek egindakoa, baina aukitu zuten, izan duzen bat, ba, aritu zena alako falsifikazio batzuk egiten, falsifikazioak egin zitezkeela azaltzeko, demostratzeko agian bai, hori berak esan beharko luke, baina falsifikazio bat hain haundia, hain zabala, hain sistematikoa, hainbeste eta hainbeste idatzi edo grafitoena ezinezkoa da. Horrek beharko luke izugarrizko organizazio bat, denbora luzea, jenderik ez inguruan, nire ustez, eta hori esaten dut, ba, nire eskarmenduak edo bizipenak horrela erakusten duelako, falsifikazioak nola izaten diren, gure abogatu lanbidean ikusi izan du ditugu hainbeste eta hainbestetan, hori ezinezkoa da. Hori da lehendabiziko bat, bigarrena. Hor falsifikazioak daudela esateko erabili izan diren argumentuak, esate baterako, ba, aipatuko ditut bi pertsona, Gorrotxategi edo Lakarra. Biak dira, bat historialaria, eta bestea da
hizkuntzalaria, euskal zendikoa, dibezera. Eta bi horiek erabili dituzten argumentuak dira, alde zaurretik beraiek dute jakintzari dagozkionak edo a prioristikoak, alderia, alde zaurretik pentsatzen dutenaren kontrakoak izango liratekena argudiatu zegindakoak. Adibidea da, esate baterako, ba, bilakaera edo evoluzioaren teoria Darwinek eta guzti horiek sortu zutenean, Elizako jakintsuek eta teologoek eta filosofoek eta denak gainera joan ziren, nolatan persona etorriko da tximu batetik eta ez dakiz zer, hori denak denok entzun dugu hainbestetan ez da. Da, zer argudio erabiltzen zituzten? Ba, erabiltzen zituzten argudio ziren a prioristikoak, alegia, beraien jakintzatik abiatuta, eta zein zen azkenean, sakonean argudio horren indarra zen. Evoluzioaren teoria Genesisaren kontra dijoa, Genesisa egia da, evoluzioaren teoria gezurra da. Hori zen, besterik betzeko. Eta azkenean zer gertatu da? Ba, Genesisaren interpretazioa behar duela garai hartako idatzi horren garaikideentzat egindako halako fabulazio baten interpretazio, besterik ezin da. Evoluzioa dagoeneko ez da hipotesis bat, ez da halako aurre iritzi bat, demostratua dago, eta ez bakarrik demostratua dago aintzinako gora berari buruz, baizik eta etorkizunari buruz ere. Evoluzioa ez bakarrik gertatu da, baizik gertatzen ari da, eta gertatu arazi ere egiten da, beraz, momentu hortan, frogatua dago, inork ez du, salgo espenak beti izaten dira, baina inork ez du ukatzen, eta argudio hori barregarri galditu da. Baina berdin gertatzen da hemen, ba, esate baterako filologiatik egiten diren argudioekin. Daipatu izan du da, Luis Núñez, Camarero Núñez, eta horrela ere aitzindari bezala, baina ez dago hortatikan hori ondorioztatzerik. Alegia, hor dauden iskribuetatikan ateratzen baldin bada, ba, euskerazko genitiboa, amaren, ba, amare izan beharko lukena, ba, gari hartan horrela izango zen. Horrein ere aezkoan horrela da. Aezkoa, batak izto da, Nafarroako, Iparraldeko, baieretatako bat ez da. Eta, badago beste, hirugarren argumentu bat ere, defendatzeko Iruña Beleian aurkitutakoak, nahi eta nahi ez egiazkoak izan behar dutela. Zeren eta, gure bizimoduan, edo legelari, edo abokatu munduan, bada argudio bat beti oso garrantzitsua izaten dena. Latinez esaten da, guk erabiltzen ditugun hitz zabar xamarrak erabiliz, cui prodest, nori kondeni zaio, zergatik egin du, zertarako, zer bilatzen zuen hori egitarekin. Eta kasu honetan, jakina, zein dago salatuta, zein dago akusatuta dagoena, Gil, hori bera da, Gil Zubila da, hori bera da kalteratu, kaltetuena. Hori da kaltetuta gertatu dena. Beraz, falsifikazioa ezinezkoa da, konplejuegia izango litzatekelako. Bigarrena, erabili diren argudioak guztiz aprioristikoak dira, alegia, ba, gramatikan edo filologian oinarritutakoak eta horrela, evoluzioaren adibidea da horren adibide edo esanguratsuena, eta hirugarrena gainera, falsifikatzaileak ez bakarrik ez du onurarik atera, ez bakarrik ez du hortatikan, ba, irabazirik jaso, baizik eta egin duena da kaltetua gertatu. Hori dena esan da, historiaren aipamen bat egiteko, nik ez duke lehenko izlariek esan dutena errepikatu nahi, eta ikusten da gauza bat, 2005, 2006, 2007 edo aurkikuntzak egin ziren Iruña Beleian, eta geroztik bat
egin da garrantzitsua. Baina ez da besterik egin. Eta egin den aurkikuntza garrantzitsu hori izan du da ala bat, alako aldare bat bezala. Aldare hortan agertzen da beleia hitza, beste hitz batzuk, bai, eta da arriskoa, eta norka aurkitu zuen, aurkitu zuten langile batzuk egiten ari zirenak, baten zeratenean, ba, autoa aparkatuko duzuen aparkalekua. Aparkalekua egiten ari zirenean, atera zen harri bat, eta harri horrek zeuzkan letra batzuk, eta letra horietan zegoen ere hitz hori, beleia eta uberekin. Egia esan, horko egiaztasunaren edo hor aurkitutako aztarna horiek egiazkoak direla kontra, horren kontra daudenek, alegia falsifikatuak direla esaten dutenek, behin eta berriro ordura arte, hori aurkikuntza hori gertatu zen 2012an. Aurkikuntza hori arte beti esaten zuten Iruña gauza bat zela eta beleia beste bat, eta beleia gainera azaltzekotan B izkiarekin agertu beharko zuela, horrelako gauza, baina aurkikuntza horretan gelditu ziren arrazoirik gabe. Baina hori da 2012koa, beti ere, 2008tik hasi, eta orduan ari zirena, bazterrera bota zituztenetik hasi, eta geroztik berriak, itxura baten ba, berriak sartu zituztenetik edo hasita, ez da inolako aurkikuntzarik gertatu. Eta gero badaude beste ba, salaketa batzuk, ba, Descartes aipatzen dela, Nefertiti aipatzen dela, eta horrek, baina horiek denak bakoitza badute bereen erantzuna, eta gainera horretaz aritu dira hizketan ni baino lehenago hitz egin dutenak. Beraz, aurkitzen gara, eta horri erantzi behar zaio beste gauza bat izugarri garrantzitsua, nazioarteko jakintsu edo aztertzailerik ospetsuenetan eztabaida maila bat egondu baldin bada ere, gaur esan liteke argi eta garbi, gehien gehienak momentu honetan horren falsutasunaren kontra azaltzen direna neurri handi batean. Eta hemen daude dokumentuetan, batzuen eta besteen ekarpena. Orduan, orain zer? Horrekin denarekin, Arabako diputazioak ipini zuen kereia bat, eta hasi zen prozedura bat. 2008an, gaude 2017an, eta 2017an, oraindik ez da epaiketa egitera iritsi. Gehiago, 2015an, orain dela urte terdi, 2015an, atera zen lege bat eta aldatu zuten prozedura penaleko, prozedura kriminaleko legea, eta hor ezarri zuten arau bezala, arautu zuten argibide guztiak, bilaketa guztiak edo instrukzio guztiak bukatu behar zirela 6 hilabetetan. Eta bitarte horretan abian zeuden ba, instrukzioko epaiketa horietan ematen zuen epe bat. Epe horretan etzen bukatu, hau. Orduan, epe horretan bukatzen etziren auzietan edo plituetan edo nolabait esateko hemen prozeduretan egin behar zen aitorpen bat, konplexua aitortu. Eta hau konplexua aitortu zuten, baina aitortu zuten denbora pasata gero. Eta denbora pasata gero aitortu zuten ez gero, elegitea jarri, errekursoa jarri, eta hau da azkeneko gauza, da? Joan den abenduko 15ean, 2016ko abenduko 15ean, Arabako entzutegiak, Arabako audientzia provinzialak, bertan behera utzi zuen, konplexua aitortzen duen ebazpen hori, ebazpena da auto bat. Eta ematen dio epaileari halako aterapide bat. Aterapide nahiko maltzur bat, baina aterapidea. Bukatu zazu lehenbailen eta irik izazu
epaiketa bidea ireki behar baldin bada. Hori da azkeneko zatera dena. Oraingoz eta pasatu dira dagoeneko ba bi hilabete eta erdi ez du hori ere egin. Beraz, hemen gertatzen dena ez da inolaz ere normala. Zein izan beharko luke aterapidea? Aterapidea oso argia da. Hau, eztabaida zientifiko bat da. Eta eztabaida zientifiko hau epaitegietatik kendu eta maila zientifikora eraman behar da. Badira, honen aurrekariak eta horrelakoak gertatu izan dira askotan. Bat oso ezaguna, baita ere epaitegian, atera dena eta Altamirakoa. Eta hori ezaguna duzue, baita ere egin delako pelikula bat, eta bueno, hori oso gauza ezaguna da. Baina edo zein kasutan, edo nola ere, kasu honetan, zalantzarik gabe egin behar dena da eztabaida modu zientifikoetara, arlo zientifikoetara, eta esparru zientifikoetara eraman eta mugatu. Eztabaidatu dezatela nahi duten guzia teknikoek eta zientzialariek eta hainbeste arlotako adituek. Eztabaida dezatela. Eztabaida batzu izanen dira modu bateko, besteko. Baina eztabaidatu behar ez dugunok gera epaitegietan lan egiten dugunok. Hain zuzen ere, atera egin behar da epaitegietako mundutik. Eta atera egin behar dela esateko, nik berriro errepikatzen dut nire hasierako argudioa. Hemen salatutako falsutzea edo aldaketa horiek hainbeste lareun dira azkenean ostrokak eta horietatik hirurogeita hamar euskarazko hitzak agertzen direnak edo hori ezinezkoa da. Hori ezin du egin ez pertsona batek, ez pertsona talde batek, eta gainera argitaratuak daude, argazkiak ikusi dituzue liburu batzuetan eta besteetan, hori ezinezkoa da. Beraz, hori atela egin behar da epaitegietatik. Zer gertatuko da? Eta zergatik hainbeste eta hainbeste saiatzen dira honen falsutasuna adierazten. Jakina, erantzun hori ematea beste batzuek pentsatzen dutena zaritzea da. Baina nik uste dut hemen badaudela halako helburu batzuk. Bata da euskalduntze berandatiarra edo berantiarra defendatzen dutenen. Alegia, euskara non hitz egiten zen, orain dela 2000 urte, Bizkaiako zatirik ondienean ez, Araban gutxiago ez dakiz, hori defendatzen dutenek, hemen agertu diren froga guzti horiekin, beren aitorpen guztiak deuseztatuta SNS-ean ikusi dituzte, eta orduan defendatzen dute hori falsua beharko zuela, baina hor berriro guaz evoluzioaren kontra egiten ziren argudio haietara. Nola izango da evoluzioaren teoria egiazkoa Adan eta Ebaren ondorekoak baldin bagera guztio. Hori horrela argudiatzen zen. Hemen horregatikan edo izan liteke. Edo zer bestela, zer besterik bilatzen dute. Zalantzarik gabe euskararen zat, eta euskaldunkoaren zat, eta baita ere gure kulturaren zat, nahiz eta oso gauza txikiak izan, xumeak izan, eta laburrak izan, ez nahi genituzkeen ainakoak, baina hori aurkitzea hirugarren, laugarren edo bosgarren mendetik gora, ilunbe luze hortan, izugarri garrantzitsua izango litzateke. Eta hori ere ukatzea bilatzen dutelako. Beraz, nik uste dut gogoeta honetan hasi naiz narbaitzekin errepikatuko dut, eta gero nahi baduzue baita ere aipatuko dut narbaitzek eta Jose Mari Jimeno Jurio, beste historialari bat Nafarra, entzun izan duzue bere izena,
hogeita amabost urteko eztabaida nola izatu zuten, hogeita amabost urte eztabaida batean bota zituzten. Biak ezagutu nituenik. Ba, horren garrantzia izugarria da etorkizunerako, eta garrantzia da kultura da, baita ere hizkuntzari dagokiona, baita ere zientziari berari dagokiona, baita ere historiari dagokiona, eta baita ere guri herri bezala, eta bueno, neurri horretan, ba, politikan, baina ez partidu bateri edo beste bateri edo jarrera zehatz bateri edo beste bateri dagokiona. Zoritxarrez, ez da jarrera irekirik ikusi, eta hor, ba, erakunde batetaz kritika egin behar bagenu, zalantzarik gabe egin beharko genuke, eta sakonki Arabako diputazioaz. Baina, zoritxarrez, Arabako diputazioan igaro dira, pasatu dira. Hau, hasi zenean, salak eta jarri zenean, ba, PNV-ko diputatu burua zegoen, baina diputatu salak eta sartu zuena, ba, ez zen PNV-koa, zen bueno, Eusko Alkartasunekoa. Gero egondu ziren Partidu Popularrekoak eta jarraitu zuten beren kereiarekin, ez zuten erretiratu behar zuten bezala. Horren berriro daude, ba, PNV-koak eta jarraitu dute eta segitu dute. Beraz, ez da bakarrik alderdi baten gorabehera izan du da erakunde batena. Nik ez dut ulertzen zergatik, ezin ez bazen ulertzea zergatik. Esate baterako, hasi naiz ere beste adibide batekin, Iruñeko Gaztelu Enparantzan gertatutakoa. Zer izango litzateke gaur teoria guztiak alde batera utzita, esate baterako, nik nerea bezala aitortu dudan teoria alde batera utzita, baina zer izango litzateke ikusgarriagoa Iruñeko erdi-erdian hilerri bat, zementerio bat, ba, musulmandarra eta bere ondoan beste bat kristaua zeudela esatea baino elkarren ondoan, elkarren babesean jarrita. Mundu guztian ez dagoenean horrelako adibiderik, hori baino gauza ederragorik ezin zitekeen egon. Eta horren azpian, Terma Erromatarrak, eta horren azpian, ba, iria, euskaldunen iria, Iruña, hori guztia onde makinarekin hartu eta zakarretara botatakoa izaten da, hori horrela da. Hori izugarrizko kaltea izan duzen, hor, ba, bilatzen dugu zein zen erruduna, alderdi bat izan duzen, alderdi bat, UPN, eta zein izan duzen beren aitzakia, horiek esaten dute, hau, mantendu egin behar dela, horiek violentoak dira, horiek esaten dutenaren kontra, eta hori izan duzen argumentua, zein besterik izan du, 2003ko periodikoak ikustea zirraragarria da. Baina hemen, Arabako diputazioan, ba, begira ezazue, ze ezberdinak diren, hortikan pasatu diren indar politikoak, eta zoritxarrez, orain arte, ez da hor aterapide juridikorek izan du. Badirudi, azkeneko borroka urratxetan gaudela. Oso zaila da, hemen dauden argudio guztien ondoren, salaketa bat egitea falsifikazioaren, baina orain arte mantendu dute beren jarrera, mantendu dute beren postura, eta ikusi egin beharko, ba, mendik aurrera gertatzen dena. Esan bezala, azkeneko ebazpena da Arabako Audientzia Provinzialarena joan den abenduko 15ekoa. 2006ko abenduko 15ekoa. Geroztik epaileak ez du beste erabakirik hartu. Epaileak hartuko balu orain sobreseitzeko erabakia, bertan behar usteko erabakia, eta esango balu, hau, ez da bai dau, egin dezatela, ba, zientifikoek, eta kito, ba, hori izango litzateke aterapide logikoena. Egingo aldu hori, eta horren, matera noana da, eta nekin bukatuko dut, alako iritzi bat, pronostiko bat bezala. Ba, iduritzen zein baita ere, zaila dela, 8 urte luze iraun duen epaiketa bat, instrukzio bat, alegia, argibideak bilatzeko prozedura bat
inon diren epeak eta formak eta denak gainditu dituena, hori dena gertatu ondoren orain, gauza ezerrezean guztea, ez da polita, itxusia da, hori da honen daukan kontrako argudio bakarra, zeren funtsean bestera eztabaida bat dagoen, eztabaida bat, oraindik badira, hor faltsutzea egin zela defendatzen dutenak, egia da, gero eta apalago, gero eta hitz ahulagoekin, gero eta xumeago, baina oraindik badira. Eta bagara, beste asko esaten dugula hori, ez bakarrik ez dela egia, baizik ezinezkoa dela, eta gainera, zientifiko aldetik, zientifikoki, itxura gabekeria bat dela, eta hori dela, zalantzarik gabe, etorkizunak agerian utzitela. Badira, beste froga asko egin zitezkena, baina horretaz aritu izanen dira, hemen nire horretik itzegin dutena, kalegia, badaude, alako idatzi batzuk, ezurrea egindakoak, badaude beste froga batzuk egin zitezkenak, zientifikoak, egin ez direna, hainbeste denbora pasatu denean, bazegoen denbora eta bazegoen aukera, horiek guztiak egiteko, eta bada azkenik informe polizial bat zaintzak egina, nire ustez, hemen goizkribuetan aldez aurretik, pentsatua bezala, baina, bai, salaketa mantentzen duen agiri poliziala da, baina argudio berririk bat ere eman gabe. Eta beste daude, bai, informeak horren falsutasunaren alde, Navarro Gaskon izeneko baten eta horrela ere badaude, baina, badira, beste asko eta asko esaten dutena kontrako. Hain zuzen ere, ez da bai da bat. Ez da bai da bat. Eta ez da bai da bat, ikerlarien artean, zientifikoen artean, egin daitekena, eta egin beharko dena, eta nik ez dut inolako dudarik, bakarrik bukatuko dena, bide zientifikotik, bere izaera hori delako. Bueno, hau zen nire gogoeta, eta honetaz edo beste ezertaz nahi baldin baduzue galderaren batekin, zuen esanetara, eta baldin badakit erantzuko dizuet,